Google Meeten aukera daukagu parte hartzaileen pantaila guztiak elkarrekin ikusteko. Horretarako, hemen 3 puntutxoetan aldatu diseinua emanda, lausak aukeratuko ditugu. Gehienez, 59 pantailak edo lausak ikusi ahal ditugu. Horrez gain, jakin behar dugu zelan gure pantaila gehitu ahal dugu lausa horietan. Momentu honetan bakarrik ikusten dut beste parte hartzailearena. Ikusten baduzue, 2 aldiz nago sartuta, eta nire pantaila, hemen txikiz agertzen dena, bai, sartu nahi dut hemen besteekin batera. Horretarako, hemen klik egingo dut, eta zuzenean nire pantaila besteekin batera agertuko da. Hemen kentzen badut, berriro hemen txiki geratuko da.